Gauan guzieri eta ongi etorri Kanaldudek eta Aiba elkarteak eskaintzen dauzueten emanaldi juntarat. Abisu batekin abiatu behar dugu emanaldi hau. Aldude banka eta urepeletik jakinarazten dauzu eguna. 2 urtetarik egiten diren aldudeko ibarreko ate irekitzeek hutseginen dute aurten. Gakoak galdu dira. Herritarrak gakoen sekatzen ari dira eta esperantza handia dute 2022an atsemanak izanen dituztela. Zendako 2022an, zenta artean 2021an ergarai bizi lasai ospatuko baita. Beraz, zuek ere, laguntzen aldituzue gakoak sekatzen eta hortarako harremanetan sartzen alzirezte Aibarekin. Gauan, Amaia? Gauan. Bai, gakoak sekatzen ari dira, baina alere herritarrak lanian segitu dute, bai eta ere gogoetan beti. Eta guri helburua da beti hemen gainekalde untan bizitzeko moduaren hobetzea beti. Eta deneri bizi baldintzak hobetzeko denentzat, bai sahar, bai aur, eta ere kanpotik unat etortzen direnentzat. Orduan, gogo eta horren berri emanen dugu gaur hemen, gure emanaldi juntan, biek animatuko dugu emanaldi juntan, erran behar dugu hemen dugula ere publikoa, eta badugu lehenik Antion Arreñordoki, eskertu behar duguna, itzulpen lanetan ari dena, eta baditugu ere herritarren artean bigomita berezi, ez dira urrunetik heldu hauek ere, Xabier Itzaina, ikerlea eta soziologoa, eta Elix Dile, ere, bizi mugimenduaren izenean. Beraz, horiek entzunen dituzte, erranen diren gauzak, eta agian emankizunean zehar, edo emankizun bukaeran, horien jardokipenak ekarriko dauzkigute. Orduan, aipatu ditugu hausnarketak izan direla, erraiten aldaukuzu, zein izan den aurtengo gaia, noiz hautatua, nola lan egin duzuen, Amaia? Bai, beraz, aurten gainera askigoiz hasi ginen, abenduan hasi ginen pixka bat herritar multso batekin biltzen, eta gaia, ateratu den gaia zen etxekoz etxeko. Beraz, zendako gai hori, zenda gure helburua laike, hemen dugunarekin, eta zendako ez gehiago ikoiztu edo zerbait eginez, baina zinez, hemen dugunarekin bizitzea, eta ez baita ezpada beti kanpokaldera buruz joaitea gauzen bila edo hola. Ez da bakarrik janari historio? Ez baita ezpada janari historio, zer nahi ahlo bagin nintuen, ez dugu aski denborarik ukan denen lantzeko ere ez, baina horietaik pentsatu dugu zendako ez energiari buruz, edo baita ezpada ere lan auzoak ere gehiago gehituz, gure artean lan eskualdi baten emaiteko edo hola, gehiago gure herritarrak gehiago jen artean aizan ez. Eta erranduzu beraz, denbora gutxi izan dela lantzeko, zein izan dira landu diren bigaiak? Beraz, landuak izan diren bigaiak, izan dira janaria eta energia. Kakos tipi bat berginoen, abiatuko da. Janaria, aipatu duzu, Amaia. Hain zuzen, Urepeleko eskolan erreintza den Julik gaia landu du. Eta mil esker haur batzu urbildu baitira eta publikoan ikusten ditugu. Menturaz beren buruak ikusiko dituzte hor. Janariaren gaia landu du bere maneran lehen mailako gaztetxoekin. Gaztetxoek aitatxi amatxieri galdegin behar zioeten nun erosten zituzten lehen jaten zituztenak. Eta orain nun erosten dituzten. Beraz, aski polita da, begira dezagun. Bananak magasinean erosten ginituen. Bananak guti jaten ginitin, magasinean erosten ginitin. Bananak ez ginitin jaten ez bananak. Irisa magasinean erosten ginin, etme ez da Frantzian egina. Irisa kamioina pasatzen zen etxian eta hor erosten ginin. Lerri, hola xetea lepizri. Gazna, ardi gazna eta etxeko, ibarreko haunz gazna. Etxekoa baginin ardi gazna eta magasinean erosten ginin hauntz gazna eta kamanbeja ere. Etxekoa ginen, gazna. Ta
Artetan erosten, ez beti. Gozoa haukau, magasna jitentzen dena etxetik. Aragia? Ba, etxeko aragia. Piskat ibareko me ajuntetxeko, ba? Beikia, ardikia eta irukia. Dena etxekoa, beikia, ardikia, xerrikia eta oilasko batzu ere. Aragia etxekoa baginuen. Araia etxetik jiten zen. Baginituen zerriak, behiak, bilotxak, ardiak eta dena. Irandia jusa Espainiatik erasten ginuen. Etzen irandia jusik lehen. Le jus d'orange, on en achetait pas beaucoup. Ogia etxekoa jaten ginen. Ogia ibarrekoa. Patatak etxekoak hartzen itin ba, ez ibarrekoak ez. Patatak etxekoa eta magasineta erosia. Ni banuen xagarrondo bat eta hortik hartzen itin xagarrak. Etxean baginuen xagarrondo bat eta emaiten zituen xagarrak eta hortik hartzen ginituen. Xagarrak erasten ginuen frantziakoa. Etxekoa eta ibarrekoa ziren. Gure herriko xokolategitik hartzen nin xokolatea. Xokolita magasinean erosten ginituen. Le chocolat, on l'achetait pas, mais j'aime bien ça. Bananak Intermarchen erosten ditugu. Erosten ditugu magasinean, me ez dira hemen dikeldu, Antiatik eta Afrikatik heldu dira. Gasna erosten dugu ibarrean paskari. Gasna etxean badugu pixkat eta bestenaz otxoi ibarrean erosten dugu eta Intermarchen ere jokoforra eta kamambera. Bekia, ardikia, xerrikia etxekoak eta pixkat ibarrekoa da xerrikia. Eta frantziakoa pixkat. Aragia etxekoa egiten dugu, xerria, behia, ardikia, eta erosten dugu baigorrin ere oilaskoa. Aragia etxekoa badugu eta xingar zuria eta oilaskoa supermerkaduan erasten dugu. Araia erosten dugu otxori, xerrikia, behikia eta ardikia. Eta berzenaz baigorriko supermerkatian, xingar zuria eta oilaskoa eta horako hauzak. Igisa erosten dugu, baina ez dakin nondik heldu da, batzutan Italian egiten da, Txinan, Nafarroan, Frantzian, eta ez dakigu nondik heldu den. Igisa erosten dugu Ekomarchen, baina egiten da beste isla batetik. Le riz, on l'achète en magasin, mais il vient de très loin. Irandia jusa frantziakoa erosten dugu. Ogia irroztorzak ekartzen du eta artetan jaikiten gira bila. Ogia magasinetan erosia. Patatak erosten ditut batzutan baigorriko supermerkatuan eta bertzetan etxekoak ukoiten ditut. Patatak etxekoak egiten ditugu pixkat, erosten baigorrin eta amatxik ere maiten. Xagarrak erosten ditun magasin batekoak. Xagarra Intermarchetik erosten dugu. Xagarrak etxekoa ditugu. Xokolatea artetan erosten dugu laia xokolategian. Xokolatea baigorrin hartzen dut. Le chocolat, on l'achète au magasin, mais le cacao, il vient de très loin. Hala, aurren ahotik egia ez, ateratzen da. Aldiz, irakaspen hainitz, bizimoldearen bilakaerari buruz. Gure artean baitugu Katixa, hor ikusi dut, emeia nuke galdegitia ama familiako baitzira, Katixa, eta ere erakasle, baigorrin. Benen, nola ikusi duzu hor reportai hau, nola jardokitzen duzu entzunarei? Sutitzen albalimazira, ongi ikusteko, ara Katixa,
Pentsatzen dut iniziatiba biziki ona dela eskolan ohartaraztea aurreri eta usaiak aldatu direla, eta zentamenturaz ondoko urteetan eta beharko da behiz etxeko mozkiner buruzi itzuli behiz. Baina ere egan behar da emani barrian gauza aniz badirela oino, etxeko egiten direnak. Berzetukitan baino gehiago. Alere lan pedagogikoa biziki importanta da, aurrak usaiatua baitira dena presta atxematen, dena eskupian izaten, eta hori aldatuz joan da hain ziur, eta importanta da biziki haieko hartzia hortaz. Zuk aurrak bankako eskolan dituzu? Ez dire hasi bat ekipi baten egiten edo entzun ditut olako gauza ekipi batzu ez? Sasoineko gauzak egiteko aurrekin edo? Bai, batzia egiten da bankan, guk urepelen ditugu aurrak. Haunditiak dira janik, hori da, bastu dira, tipitik. Bikain? Baina, egia da, batzia landuko dutela bankan, ama eskolan, batzia inen dutela egientza egin. Mil esker Katisa, egia da, olako erreportai batekin, aurrekin, hortaz argitzeko parada emaiten duela. Bai, gero bat, alere, agerida hor haragia aipatu dutela, fruituak, baratzeki, txokolate eta horiek denak. Eta egia horrek hor dutela sobera landu, aholtze eta puieriak ez dakigu sobera orain, beraz, lehen menturaz gehiago etxetan egiten ziren, eta hoaiaz, egia hori menturaz lantzeko ala ikela ere, ez da, eguneroko bizian aholtzeak ere denetan erabiltzen dira, beraz, menturaz hori ere... Kasik egunero? Kasik egunero, bai. Eta kanpoan erosten? Bai, gehienetan, bai. Erran dute, oilaskoak eta oiluak eta ere erosten supermerkatuan. Gero, hemen ala ere eskurzartak merezi lukete, hemen apainketa hau egin dutenek, zenta hemen ikusten dituzuen barazki eta fruitu hauek guziak ibarretik heldu baitira. Hemen aldude banka urepeletik uste dut gehienak, ere? Izenik eman gabe. Gero gazte bat edo bestek aipatu dituzte egia barazkiak. Lehen etxian baratzea egiten zela, eta gauza guti erosten zela, eta huai aldiz baratzerik ez, eta dena erosten. Ara, errestasunez, jakitate eskasez, eta behar da jakin ere baratzea egiten. Gero erramerda ere etxetan jende guti dela. Hala ere badira, baratze batzu. Eta Pantxo Irrigarai ibili da, baratzez baratze, hiru herrietan, eta ikusiko duzue, emaiten du zinez emeia baratzearen egiteko. Hasteko jateko. Arratxaldeon Mizel! Aio entxo! Batzek aldi? Hala du! Ederki, batzia egiten beti, Boa, zehait. Salain aian umaitikan bildu. Aldudeko ibarrean aurten, iranga behar zen feriaren karietarat, herritar multso bat bildu gira, elgarrekin hautatua ginuen gaia lantzeko, egia erran ezain erresa. Frantsesez, la resilience, eta eskuaraz nola erran. Gogoetak ereman ondoan, etxeko lema adostu dugu. Hala nola etxeko baratzia egin, eta sasoineko barazkiak gozatu. Banka, aldude urepele, hiru herrietako baratzetan ibili naiz, batzuta berzekin solastatzen. Aurten gertatu da. Egitezun aurrekilan eta etzen egitu behar etxetikan, eta ni iniz eta hilaitea zen ez eta etxetik atera, ni banin etxean jateko pilaka banin, konjolaterren eta zartzen baititut legiumat eta denetai, horrekin egiten nien, salak eta negadik entoko gozak, banin jateko etxean pilaka, nien joan beharri besterekotan, bila. Ez dut, nik horretan ez dut beldurrik. Beharrezkoa da, hemen gure lekuotan hemen batzea behar da. Etxiko gauzek halimelko balio haute, araia badugu etxean, eta barazkiak izaitea etxean, hori ez du pentsature behine baratzea gabe izaitea, gure etxean. Hala, gero, egon badira entxaladak eta xikorriak eta... Xikorria? Betarrabak, hori da dupane, hemen asa batzu. Asa, tomateak? Arrebarekin egiten dugu, hasteko. Eta gero bada parte bat, patatena egiten dugu iruzpalau etxe artean. Eta gero lagundiak gira ere etxean ikerrezibitzen ditut zer nahi bisita, beti lagunak ezker eskumingoak egiten direnak. Ordean alde batetik laguntzen dute lanen egiteko batzean, eta laguntzen dute jateko ere.
Eitetun gauzak denak etxeko ondako, ez du une hori ez saltzen, ez du emaiten lagun batzu eventuraz, baina txikoz etxeko, biztan da. Iruditzitza, behar ginila ikusi lehenik zertan ginen txoko untan? Zik bahatzia bauzi? Da. Zuzira bahatze zaina? Guztia ba? Bahatze zaina, baina lurritzultzalia baut eta hura gizona. Bo. Hani gehienek estimatzen dutana bahatzean, tomatean. Tomatean. Gero sartzen ditugu lekak, gero entsaladak ere, betarradak. Eta ondok ez du gala demora bakarrik kantuz pastenik? Ez, zitu beti kantuz azan ez. Nik egiten du aniz gauza, nik egiten du usarra egiten du auberginak, patatak, tomateak, tipulak, melonak, biperrak, betarradak. Horten nahiko untsak gira neguko batziaren untsa prestatu dugu eta egiten ditugu gauzak idorrak, adibidez hartua, irinaiteko, hilar beltza idorra, patata, kuia eta horiek dira gauza txikitzen direnak. Izain da, gero bada beti zilo tipi bat primaderan, baina gauza batzu kongelatzen ditugu edo konserva batzu behin, eta izain da jateko urte osorako bai. Ladazkia behar du jendak. Eta ez da afera, klasea inbiarrean dena bat, egiten duzu puskaka, denetai piskaka, orde bauzu denetai. Zer duzu hemen ordeon? Urteko tipulak. Porriak? Bahatziak, plazer egiten du. Eni bahatzian, aurrek egiten dute, eni bahatzian bali emaniz, omorian omeniz. Bat denbora behar da, baina gustuko gauza haineko akzen da gero denbora. Gauza guztietan berdin da. Bahatzian ala berzezia haitetan, hori berdin da. Beti banin, bahatzian guztienik. Bahatzeko maiteot, beleguma maiteot, eta bahatzian, beti pentsatut, bahatzia egun bat zeinen nila. Eta nola, enetako guai arteatzen hainen ize, bahatzia itea, nola guai erretan sartu nintzen, eta guai haste gehixo baut, eta bahatziak emaiten den fruitiak hor dira. Maite dugu kozinatzea eta jatea, maite dugu lurraren lantzea, bahatzean denbora pasatzea, naizta egia da batzutan lana eta gero heldu gira eta ez da beti eguneko egun plazerare, baina oinarria hori da. Eta gainera, egiten ditugun gauza guztietan ez bakarrik bahatzea, entxeatzen gira lanaren plazera eta konsumoaren plazera eta sentsua izaitea guretako, politikoki sentsua izaitea. Autonomia, bilatzen dugu beti autonomoa izaitea, albada kolektiboki, beden idealki izan zen herrialde baten mailean, baina dena den arabera oso batzuen artean edo nahiarreben artean, baina dependentiak ez izaitea merkatuaz eta gainera gaur egun untsa jakina den egoera ekologikoa latzaren gatik, eta ez bakarrik hori, ez dugu esplotatzen beste gizaki batzuk ere, segur gira ez dugula makurrik egiten hor. Ez ingurumenari, ez beste langile batzuer Espainian marrokiarrak paperik gabe, 3 euro pagatiak direnak horrenean, da gauza horokor bat. Maiteot, fruitiera maiteot, eta fruitiek baitut, saharrak eta baitut, eta merxikarek ere bat, eta meloinak egiten dut, eta gero egiten dut jus bat, pegatzen duzu, jusu hartai, eta nauzu lai, etxean nauzu, eta ez du remido, ez du konservatorre dukanak, ez du remido dukanak. Kerkusi baitiat zez argitu gamen, atxe maiten jat, hiruen guztia, pasta nahinare, melona nahinare, hiru ez, eta saharra hain ez, ez hainbeste, guti xean maitut, hola biziniz. Izuntzat, osarian dago, ez dela txarra, Noan hau zu joan egiten, edo zuen ez ditu etxean bezalakoak izan, erosikotu unak, Hori badakigu nolakoak diren, nahiz eta ez diren guk nahi genuken bezain garbiak, zer eta behar oblietiak gira, tomateak eta puskia tratatzera, baina bezain sanuak, gauza sanuen jatea hauniz balio du, egiten alduzu. Lehen eosten egiten, astapenean eta eosten egiten, aziatzuk. Eta gero beti enitin eta ukaiten behar netinak sasen berian. Zorra aztetut, ni haurek. Benetako egituntzat, aniztek pelotuzketek dain. Bakotxak berak egiten tila jaziek eta nahuzu mazumat egiten alduzu. Hori da sedea, gure hazien egitea eta gero ingurukoekin trukatzea. Eta hazia aberasten da beste baratzeetako haziekin edo nahastuz, edo ordezkatuz, edo autonomoak izaitea ere hazien kontuan. Kustomali motut bestetan badila
ederrak eta ze klase diren, eta soiten dut bizkat, eta gero gizartara zen, entxatzen dut, urte batez ez podu emaiten, arek untsa, entxatako beste bat, ondoko urtean talak zen ez, Nahi badugu egun guziz gure baratzetik dian, deia behar dira gauza desberdinak sasoinen arabera, ordean behartzen zaitu gauza desberdinak izaitea. Eta ez dugu bakarrik porru salda dianen egun guziz, ordean. Eta kuriositatea ere, deskubritzea barazki berriak edo zaharrak, antziak izan direnak edo. Hala. Menturaz batzeitea ez da egize izain. Mazte kanpoan abetira lanean. Baina norbaitek batzia denendako eitea. Menturaz hori ginen da. Ez dakiu. Baina nik uste posible den hori, Hemen, holako lekietan ez batu gure gauzak ahazten al, ez da neone egiten al. Guk behar du baliatu gure leku hau. Gure hemengo baliabideak eta lurrak balia ditzazkigula gure beharren osatzeko, egin batean. Eta zuzenki, egin nahi dute ez baita ezpada sosaren bidez, sozialki interesgarria legoke, elkartasuna eman gehiago eta gero ekologikoki baita, eta aberatsa, ne ustez, egunerokotasun bezala, bizi aberatsago bat laikela. Pentsatzen dut, baratzea izaitea gauza edarra dela, Itxean balimozu jatekoa, segura balio dira. Barazkiak mendiko nik uste egiten dinak, ahantaila izan dira. Sasoineko barazkiak izaitea hori ikasi behaute, aurrek gugula sortia eginen eta guk beti hori zahautu du. Ez ginen eta fruituik erosten, ez padimazen sasoinek, ez ginen fruitu jaten, ez ginen burura ginene, fruitiak erostea. Nik nahiko nukela, aurtipiek, aurrek, segidak dezaten. Gero hori de, guri da, okopa azteak, karra aztea bahatzeat, eta erakustia ze iten den bahatzean, eta guktu egin behar lan hori, Xarrek edo, aitatxia matxiek edo, nien ez hemen gehienik, baina karra azten dut, eta goti egiten dira. Eta hori estimatzen dut. Eta baut espeantza, segitiko dutela. Gerida, ze baratze dejak ditugun ere ibar juntan, eta sustut ere badira gauza bizik interesgarriak reportai juntatik ateratzen aldirenak, bai deia pixka bat sasoinak respetatuz edo zain baratzeki bukaizena ditugula urte osoan, eta ere sustut aziak ere hauzuekin trukatuz edo hola pixka bat bakotsak ere iten altu, eta horrek ere kalitate bat ekartzen du barazkiari. Beraz hor zinez gauza ederrak ikusten dira. Auzolana gehien bat gaztek aipatu dute, hori ekarri dute desgarri da ere. Auzuen artean, bizpairu, bizpalauen artean, zenta zaila da ere baratze baten egitea. Biziki honak ziren. Eta badakizu, Pantxok errandatala, geroztik, ibiltzen delarik kurri, begiratzen duela bide bazterretan, nun badiren baratziak leheno etzula kasu maiten, eta orain egia da, badirela baratzeak gure eskualdean. Ara, eta ikusten duzue gure aintzinean ditugula 3 gomita, eta hauekin partekatuko dugu ere. Erran behar da, gogo eta gaualdi horietan, Grazien Bordere, lan bat egin duzuela, herritarrek ikusteko zein diren orain, garaiuntan, baliatzen diren barazkiak, eta egin duzu ere karkula bat, jakiteko urte guzian zenbat barazki behar litaizken. Nor galdezketatu duzue, Grazia? Gaundenei, eta behaz, ibarruntan, busak inkesteen du, hemengo ostatu eta eskola eta enpresak zematzu fruitu behar luzketen egun guziz. Beraz, tomateak, 5 kilo hastean, lursagarrak, 220 kilo, biper berdeak 37 kilo, porriak 40 kilo, pastinarrak 85 kilo, tipula 7 kilo, batxuria 7 kilo, lekak 5 kilo, biper lodiak, berdeak eta gorriak 10 kilo. Hori guziak aste guziz, ara? Erteko urtean zematzu behar den, tomateak 21 tona pasa, lursaharrak kasik 12 tona, biper berdeak 2 tona, porriak 2 tona, pastanerak 2 tona eskaz,
eta tipula tona bat erdi. Eta horietaz bestalde ere entxeladak, ez? Bestalde entxelada, 50 entxelada, kasik aste guziz. Ahantzi gabe, hilak xuria, etxalota, irbila, arbia, dilistak. Lantillak, bai, hori da, hala? Gero, beste bere... azalorea, meloina, kuia, perresila, eta sosuineko beste foitu batzu ez. Gana edo, hainitz barazti... Ustuen ugei jaukasik eta... Henek ez du betxezena zemat fruitu eta zer behar den xokunta merian eta kasik egun guziz. Aipatu dituzu hain txusen fruituak ere. Fruituak egin duzu ez? Galde egin duzu ere? Fruituak gereziak hastean uteri kilo, heldu baita tona pasa urtean. Sagarrak 7 kilo, heldua 200 kilo urtean. Udareak 4 kilo hastean, 200 kilo urtean. Eta bestalde hori geztira hemen egiten, kiwi, mandarina, mahatsa, eta sasoinok beste fruituak. Iran jat, eta nitak eta beste fruitia bango. Eta gogo eta hori ere maitean, zer zen zuen buru gibelean? Kasik, ikusten dela ize behar diren, eta ibarruntan mutatzeko, noa ezartzeko, eta hori denen egiteko, buska guitu egiti, buska hori modlatzeko. Zen eta ikusten du balaike, etxetan ez dela, bagutxe behetako ez dela, ez tarki jende segitzeko, eta kasik uelaikela, kasik noa izartzia, aldea hortan edena, eta berdin, hola beste jendeak kutsatiko dira, igual lekuko ate hosteko. Hori da, pixkak... Eta jendeak interesa erakutsi dute lekian berian. Alainan, beti... Eldu balire? Iduri... Lekuko bete beho, alaike. Iduri bizan da. Errexio ban hauzone hostia benan. Han itxian dela ikasik nahi hostik ez bena. Beti berdin da. Lan buskatek ilan denak iten dira. Egiak gehienak ados ziren horrekin. Hemen balitz norbait ekin lanean hartzeko, binen gero egia galdera pausatu dela ere, ikusiz benturaz prezioa ere. Ea prezioa besteak bezala laiken edo ez, hori alere galdera asko egon da hori boruz. Jendeak nahi du kalitatea, batzuek edo gehienek aipatu dute ere biologikoan, nahi luzketela, prezioa ala ere sakelatik emaiteko posible izaitea, hori da. Erran behar dugu ere, Amaia, gomita batzu izan ditugula gure gogoeten barne. Bai, elkartu girelarik eta egitarrekin, ere bi baratze zain ukan ditugu gomit gisa jatz batez, eta beraz, bi gazte horiak prestiren instalatzeko, baina arazoa zuten, ez zutela lujik, ez ere murik, eta behar da ere mu piskat, hola hasteko, bi personentzat. Eta bau hartu gira, egia hemen menturaz hori ginila eskaz, edo behar ginaikela ere gehiago egitarrekin aizan, mintzatu eta dena, pixka bat jakinarazteko, ala luja eskaz dela. Edo badela luja, baina menturaz usten ala ikenez, hola bigazteak gero baratze zainan hartzeko. Egan behar da, egan nahi izan dela ere, aski xahal nahi luketela, Bai, pistan dena. Hori ere, denak pixka bat komplikatzen ditu gauztak aferak hemen. Oden, hain txusen, hori entzutearekin, Xole Aire, Urepeleko hauzapez berriazira, eta, entzun dugu, gaiten reportaian ere, agian andana bat elgarrekin jarriz, hainitzentzat egiten aritaikela, baina bada ere Frantzian herri bat, moan zartu herrian, herriak hartu du langile bezala baratze zain bat, eta emendatu da, bizpairu ere bat dituzte, antxusen, Grazienek aipatu duen bezala, ostatuentzat, lekuko ostatuentzat, jantegientzat eta barazkiak egiteko. Lehenik, nola jardiko itzen duzu ikusi duzuen reportaiari, eta ze gogoeta ere maitena alda hiru herrien artean adibidez? Gauun deneri, reportaiak kusten dutalaik oar zengira ze diferentzia den lehen eta oraidanik. Arjunta, gure amatxin solasak entzuten itin hor batzuen lekukotasunetan, egan nahi baitu lehen hau bizizirela hemengo gauzekin, ahalik ez baitzuten behiti joaiteko,
Eta hor joan, autonomoak ziren, hemengo araia, hemengo aholtzeak, hemengo barazkiak, hemengo fruitiak. Amatxik esplikatzen zin, bazirela sasoen guziz saajak. Gu aujak ginelaik egiten ginakon, hori egiten zilaik. Baina arek bazakin zehten zin. Egan nahi baitu, urte guztian, bazi ustela saajak. Horik dena galdu dira. Saaj motak izenak, nik ez dazkit. Eta hori lehen oaxa, aurretan ere, izigarri gustatu zaite reportaia, erdi egiz eta unitza aipatzen da supermerkatuetan erosten direla gauzak. Eta bizkitartean, betita gehiago, hasteko eskolako jantokian, lekuko araia jaten dute, dena, ara ikusia, arrainake, likukoak dira, eta barazkiak ez, ono ez, aian baion batez, eta bainan biologikoak dira, erosiak dira, bainan biologikoak dituzte denak. Ara, hor, gero grazienen xifreak entzuten direlaik, ahigarri da, lare ez, zenbat barazki eta fruitu jaten den hemen, beharra bada, beharra handia bada, ostatu haunitz bada, jantokiak badira, eta eia mugimendia badela ibarjuntan, eta behar hori, errepostu bat eman behar izaintzaiko, gure realitatea kondutan hartuz, egen nahi baitu betita denbora guti hau duela, guztia jendeak badu, atzean, baina hasteik ez da. Jendea xurzen nahi da, hola etxean daun jendea guti da, eta ordean berze bide batzu behar ditu urratu, behar hori errepostu baten emaiteko. Eta ipatzen ginuena, adibidez, hiru errien artean, lagunduz pixka bat, lauzkatuz pixka bat, arzea barazezain edo bikote bat, agian, erresago bai litaike, eta ikustiz ze kantitateak ere behar litaizken. Olako gogoetatik hasiak zireztere maiten? Hasiak gira, aibak egiten du alimaleko lana, hor beti bezala olako idaien aitzinatzeko. Guk Urepeleko kontseilian ekipa abiatu zelaik sartu aitzin gure proiektietan zarri ginen hori. Oartiak bai ginen behar hori bazela eta eskas bat bazela. Eta hor, eia erraiteko, eina dugu lehen bilkura bat jabe batekin, luja din jabe batekin, berriki, eta lur, oston aipatzen baitzinuten lur zelaia, ura ala litaike, piskat goizta, ez ditu denak salatuko, lehenik behar baitu zinez konkretuki eta seurretik jokatu, baina hor balitaike lur zelai polit bat, lehen hau alor zena eta ur statia zena, funtsian badu gihilean olako ur jauzi bat eta kanal bat, denean heldu dena, eta jabea ados litaike. Frango hainzinatiak ziste? Ari gira, ez da, ono dena iteko da gero, hortik goiti, dena alandu, xifreak, ekonomikoki, baratzezainak bizitzen alkolita izken, bigarren gauza ostalerek eta jantokiek bururano joan litaizken, egen nahi baitu difentzia bat izain da presioan, bururano ere mainduten, xedea batzuetan amentsak badira, eta gero obratzera, gauza berri guziek beldur emaiten dute, normal da, baina nik usteut, badela hor bide bat urratu behar duena. Azteko, Grazienek aipatu duen guztia egin behar balima da. Kusiko, zamaitu urteren buruan. Dena den, zuen gogo eta intzinazen balima duzue, segur, tok ginen duzuela Euskal Elkargoari.
Beraz, batik, Laborde, sarako hau zapesa zirela horretaraziko dugu, baina hemen zira bereziki Euskal Elkargoaren kasketarekin, eta bereziki mendiaz ere arduratzen zira. Lehenik, gogoeta hauek, zer sortzen dute zure buruan, lehenik, baratze gintza eta janaria ipatzea hemen, olako xoko batean. Gabon deneri, miresgarriko lanak iten tutzue, ez da ibak aipatzen duen, baina zuek erritarreke, etxempluko lanak ere makitutzue, guen ibarretan eta guen ibarretai gaindi berluketenak ikusi, argia berrenuetela ikusi, niko etxotot, gogo eta hoik, zinez gauza ederatie. Horren, erri elkargo eta eskolegiko mailan biztan dena, batzekaria, guaiko errenek etzake lehen kategorian da, guai ez du bertzeke epatzen. Berdizke batzekariak, baina denek badakiun bezala, ez da lan errez bate. Eta ekonomikoki, estian aipatu zuen bezalare, jornal bat behesi du biztan dena, eta bio nahi du denek, eta oire ahas ungida eta xuxen, baina behar du on, parian ordaintzeko behar den presioa eta komprenitzio eta xolek erraten duena behar dela ungi kalkulatu eta ez dela aski bisamix baietz erratia behar du hitzak punta inogan eta biztan dena proiektuak behar du segurtasuna behar du engaietzen tutzulaik jendiak olako lanetan. Gisa bertsuan haziana iznire, xolein kontuan amatxiikin eta amatxi aspilko eta ganuen eta ez dut nik uste sekulan ikusi moltza eskutan, baina ikara errizko jakitatia, saardiak, bahatziak, etxeko mozkinekin biziginen baserri egin, guai difenki muntatuaga, baina pitiaka entxeatzen ga, ez hor ikusituten bahatze zain bezin adretak, baina guen maneran pixkat itia, eldu da behitz. Gogoetak eldu dik, ustot guen aurretan tare behiz jabetzia jakitatea sortaz. Importanta dela. Baina berriz heldu niz hor hiru herriek adibidez. Erabakitzen balute hartzea baratze zain bat edo baratze zain bikote bat. Euskal Elkar horiek ere biztan dena lagunduz. Berak ere atera lezake ekoizpena. Menturaz ez lehen urtean behar luken mozkina, baina Euskal Elkargoak ongi lezake olako proiektu bat. Uste dut ez dela. Iparraldean ez da olako kasurik. Salbuz zuek saran uste dut, xerri azle bat edo lagundu zinutela, baina ez da erriko regi baten bidez. Galdera hori ukandugu gure bilkuretan. Baina ibarruntako jendiak ez dia alketiak, ertzen dia ise ben proiektuekin baionako xokorta oartuan aizoi. Eta arrazoin dute? Arraunt arrazoin. Hori da, era xole untsa entzuten duzue eta grazien ere. Izen dute errekista usaian bezala ez da beldurrik. Etxenplutako hartuari ibarruntako jendiako joan, ez da... Galdegiten nuen, saran zuek xerri azlea, erriko etxeak lagundu zuen plantatzen? Erriko etxeak eta erri elkargoak horrean denboraz egola pordi eginen, eta denen parte, eta bestean lugaldeak eta departamentuak eta denek proiektua oinore punta ibarrunta ipartitua zen, biztan dena, lehendakaria hemengo auzo erriko auzapeza zen, horrean arekin pixka landu ginuen, nola zitean ginuen guen xokuetan turista hartaldiak franko lagiek ezaten baikitu, publizitate pixkatiteko azkuntza horri buruz, zte muntatzen alginuen eta elkarrekin gogoetak ingintuen, eta parkeoik muntatu, parke publikoak, eta bahatzien kontuan errenkura berak izan gintuen lurra atxoteko, laborantza biziden lekuan, beti zailtasuna badie lurra atxoteko. Eta hori izan ginuen suertia guen mendi jontxo hoitan lagre atzue biltzeko, baina biztan dena izan ziren denetan bezala errenkurak, iratze lekuak batzuek endu, doizorio, joan behar da, landu behar da, eta hori proiektu ere mantapuntan, ungi izan zena, bira-bira inginuen bideska bat, Elkargoko turisma buleroa ikinta, erokosteko, guen xoko hartaik, eskualtzerriak ze bizi ere maten zuen, eta ze azkuntza zen, eta inez, publizitatea inez, barneko aldeko azkuntzeiko. Seur nizi hemen preslita izkela, usten dauzut itza amaia, xole baratze bat egiten balitz, pedagogikoki ere erakustea, eta hemen ibiltzen den jendeari, pixkat saran egiten dutena adibidetzat hartzea ere. Dudai gabe,
ba bisitariak, hemen bisitaria honitz baita hila, eta ba hemengo jender, eta piskat sobra ardura anztentun gazte eta auger, eskoletako auger, hortaik berbaita hasi ere, hauai aita amek ez dute beti hastik, holako gauzen erakusteko, aita txiamatxiak hor bali madira hobe, baina ez dira beti hor, eta hor utxune horren betetzeko, importanta da holako leku pedagogikoen montatzea. Baia? Bai, gero egia ez dugula anztan ere, hemen alere izan girela epizeriari, baituko epizeria bat ere aldu den, izan gira alere haren ikusten, jakiteko bera ere interesatu ala ikenez, pixka bat bere usaien aldatzeko, eta hori dena, baina hori dena gero ez dugu sobera pusatu. Gero egan behar da ere, hainitz ekoizle badirela. Bai, hori da, laborari ekoizleak ere badira zer nahi, beraz... Ara, ondoko egunetan, ondoko asteetan, segituko dugu gogoeta. Danak segitzen du. Ara, eta gero, egia da, hainitz aipatzen dugu janaria, baina janaria, barazkiak eta horiek denak, baina hori dena urik gabe ere, ez ginuke gauza hundirik egiten al, beraz hor lotura da pixka bat gure ondoko gaiarekin, energia dena, eta ara, ura energia pixka bat gure lotura izan da bigarren gaiunentzat. Ara, beti zuzenean gira, aldude banka urepelen, aipatu dugu emankizun untan janaria, etxeko da gure aurtengo gaia, eta nola segitzen dugu Amaia? Beraz, segitzen dugu, beraz energiari buruz. Egia, ez dugu demorarik ukan ere, pixka bat ur kantitatearen, uraren kantitatzeko, baina ez da ere kalitateari buruz estudio baten egiteko, baina pixka bat badakigu badirela gogoeta batzu egereri buruz edo iturrieri buruz, egeka batzu pixka bat galtzen direnak eta horiek denak. Badakizu Amaia, publikoan ikusten dut norbait hainitz dakiena hori buruz? Urari buruz. Hemen xoko guztiak ezagutzen ditu. Onartzen balimadu puf eta puf erraiten dauku, baina peio, kurutxarri, arzazu mikroa otoi eta xutizite, zentazu iturgina izan zira zure bizi guztian, bai xutizite untsa ikusteko, maite dutola parez par ikustea jendea. Hala, zu iturgina izan zira eta xoko untako iturri guziak ezagutzen dituzu? Guziak ezagit, baina ni gauza bitxi atxeman dut, bada herri bat, urepele. Ni behin ez dut ikusi iturriat epela. Denak hotza eta nola hotza. Denak hotzak, Baina ura bada? Ura bada. Sekontan ikalagiko ontasuna da eskola herrian. Ez du guk estimatzen aski. Iturriak badira azkarrak, badira basurak erten duenak agortzen dira. Horik ez dira konda. Egoin dira pospasei laite eta gero agortzen dira. Atik iturri honak beti tipitzen dira, ez dira urte guzian berdin, baina aurten hasteko usaian hori urrian da tipitzen dela. Eta aurten dira azkartu gehienik. Hiru herrietan berdin badira eta jende gehienak etxeko ura badu. Gehienek ba. Iturriari lotua da. Etxe gehienek baute berin iturria. Eta sindikateke ikalargo lana intzuten denboran, erteko urepeletik, kintotik eta bankano, 22 kilometra terdi tiratzen duten ura. Asketat, bordetat, etxoletat eta ikalarreko zera ontasuna izan da. Ura ez da estimatzen, hemen ez du aski estimatzen. Biloak pixkat txuritiak dituzu, baina 50 urtez, ez dut egan nahi gehiago, baina 50 bat urtez, ze bilakaera ikusi duzu Ibarreuntan, hiru herri hauetan, adibidez, erreka batzu agortu dira, iturri batzu agortu dira? Erten dutena, basurak baina iturri honak ez tipito, sarture poliki, baina argunta gortia ez. Nik ez, kasu, Nik usi dutan gauzetan hainiz, Eta uraren kalitateari buruz? Hemen iziarriko urauna da, hemen eman dezan ahadiko uru hori tiratu zutela, ituko murutik, izaiten lan zen, obeen atzin jeuzen beharrik kalitatez eta hemen bazen gaznatea jaten zelan gainean,
eta analizatu zuten. Eta izaiten lantzen ezin jeuzen beharrik, ez? Kalkerra, una, eta jabelek jeuzen beharrik. Arraintekiek ere, baliatzen dute. Ba, bezgura besteat, iturri handi ba. Eta ni aitur, gure peleko zahar bat egan zabaltan, urteatez ikalakeko idurtia hitzen, eta kabalek eta iturri handira joiten ziren eratera. Emaiten zuetan. Hain zuzen hori nauzun galdegingo aurten eginduen idortearekin, laborariek eta ez dute sofritu, ez dute... Hemen ez dut uste ez, hemen Baigorin eta Bankan eta hemen ez. Bidarain eta leku idurra diraek, hanba. Bidarain arroza eta garazinen aski, mendirat eta ekartzen zizten ziten atraka, ura, kabalen dako. Hemen ez dut uste izan den, Egan duzuzu haurek ez, ea berastasuna, hiru herri hauetan. Altxorra, ikalagia. Agian aholku bat edo beste, eman behar bazenu ondoko urteeri begira, nola ikusten duzu? Pentsatzen duzu segituko duela den bezala, edo diren klima aldaketa eta horiekin pixkat beldurra, ez dugu beldurrik sortuko gaurko emanaldian, baina zerik asuman behar litaike? Kalitateari, kantitateari? Jenko manintz. Bazira pixka bat ordoan. Gaur. Ez, badira, hori, Baigoritik gainiz, Baigoriko ura, erriko ura, purpura da, garbiei da, emaiten dakote, jabela eta kalkerra eta horik emaiten dute. Hemen guretan ez dut uste olako ibaden, ez. Eta korrezko tuioak eta jatentu, zartzen duzu, bien artean eta zapatzen duzu, amezetan boste, hamar urte murian, eta hangoa, guai ez, guai tratatea da. Bueno, azteko mileska ere, zure lekukotasuna ekarririk. Bikain, baginakien, hainiz bazinakiela, bai. Eta gure gogoetan, zetxeko eta oartu gira, gainuntan, gure etxetan kontsumatzen dugun elektrizitatea, baino aixe gehiago ekoizten dela. Eta urgentzat, beraz, ondoko erreportaian ukanen ditugu Xavier Cabillon eta Mitu Goikotxea. Eta erreportai bat egin dugu eieri buruz, eta esplikatuko dauzkigute iruzpalau gauza. Ongi, begira ezagun. Zantzabia dugu hemen gure eskualdian, Banka Aldude eta Aurrepele. Badugu ura frango eta hori esker delako energi berde hori badira posibilitatea alimaliak. Zentral hori montatia izan da dila 100 urte haintxo eta 5.000 jendendako elektrizatea egiten aldo. Olako tresnak badira frango hemen, tipiauak ere, baina behar dugu energia garbi hori baliatu. Ici, vous êtes sur la fonderie des mines de Banca. C'est un site qui a été créé et équipé en hydroélectricité en 1970 par mon grand-père et mis en application par mon père. Ce site-là reprend en fait les droits d'eau de la fonderie des mines de Banca qui exploitait déjà l'eau pour la métallurgie avant la Révolution française au XVIIIe siècle. On produit de l'énergie ici pour l'équivalent à peu près de la consommation de 1000 personnes à l'année. C'est une énergie qui utilise la force de l'eau. L'eau est prise au niveau du barrage. Elle est amenée par un canal d'amenée d'eau en amont et elle passe dans une turbine, c'est une hélice on va dire, et elle est restituée à la sortie dans le canal de fuite où l'eau s'échappe et est restituée en aval du barrage dans la rivière qui est la Nive des Aldudes. Je voulais vous amener sur la centrale hydroélectrique de Minaberi, sur la route d'Aïra, dans la commune de Banca. C'est une centrale qui existe depuis 1970, qui produit de l'énergie pour 1000 habitants, c'est-à-dire pour les communes de Zaldude, Urepel et Banca. Et elle est à l'arrêt depuis 20 mois. Et nous sommes au mois d'octobre 2020 et l'arrêté de renouvellement d'autorisation que nous attendons de la préfecture est toujours à l'arrêt, ce qui est très difficile à comprendre. Nous subissons
partout ces problèmes administratifs, que ce soit pour les grandes ou les petites centrales hydroélectriques. Donc, à l'heure actuelle où on a le dérèglement climatique et le plan climat qui est en marche à la communauté d'agglomération, même les petites centrales hydroélectriques doivent être mises en valeur. Hemen gira bankako agenteian, hau montatia izan da dira 50 urte, Eierazar batien lekian, eta hortako atxikizen dugu beti, eta uraren hartzia dretsua. Eta aspalditik nahi nin ur indar hori baliatu, hemen agenteian. Kusten nin ura frango bazela eta azterketa batzuk inatut dianik dila 5 urte, baina geri zen, txaite muntatzeko ez dira aski indarrik. Utzi nin, baina berriki jakin dut Frantzian, Bretañan, bazela enpresa bat, turbina tipietan espezializatua. Kontaktua jarri niz, eta una dira, eta oartu dira, baginin hemen goratasuna 6 metra, uri maria zen 3 pinta segundan, ordeon horrekin, 10 edo 12 kilowatt artean, ziaiten muntatzen zela. Deliberatu dugu hori montatzea hemen, behar zen lehenik tresna hori montatu, behar zen ere azterketa bat montatu, aguntza ukan dut, bulego espezializu batetkin, 6 edo 7 hilabete zarri dugu hori montatzeko. Jakin behar da hemen delako Natura 2000 proiektuetan girela, alor ez da zer nahi montatzen al eta azterketa gabe. Burdinezko di horiek zarritugu ondar bizinean eta azpian berian handa zarria turbina. Eta hartzen du uraren indarra eta kurantia hori eortzen du barneat. Urteko eta konsumizioa ni horreiten aldut. Baina atxikiko dut ere ene kontratu EDF-ekin, zenta masina guziak zartzen dutalaik marxan, ez dut aski indarrik ateatzen tresna hortan. Baina izan da guretako aixe merkia izanen dela gure energia aurten, zenta haintxu dena inen dut hemen berian. Tresna guziak dena kondatuz zain dira 50.000 euro, eta nik ondatzen dut 3 urte hori dena amortizatzeko. Bankako ibarrentzat aldudekoa biztan da interesgarria dela olako proiektua. Mundua kamiatzen ari da eta behar dugu bide hortan segitu, zenta ez dugu hori beti segitzen al oaiko tresnekin, behar dugu energi berde hori gehiago baliatu, eta hemen ibarra honetan xantza badugu. Gure ingurumenaekin eta gure errekaekin ura badugu beti urte guzian, ez da segula gilditzen, hori behar dugu baliatu. Hala, initz ikasi dugu errepartai honen bidez, hasteko lehen gauza ikasi duguna hemen Ibarrean, 3 herri hauetan behar den baino hainitzez gehiago ekoizten dela. Nik bigarren irakaspen bat ere reportai untarik, uraren hartzeko baimena dutenentzat posible dela, ikusi dugu mitugo ikoetxearekin, material txipia instalatuz behar den energia egitea. Aldiz, korropilo handiena, entzun duzue, Xavier Cabionek ere hor hainitza ipatu du, administrazioa, zer egin nola atera hortik. Dakigularik, zentrala bat, badela hor 20 hilabete hauetan, ez dena ibiltzen. Jean-Louis Erniordoki eta Elis Dile eta Iban Lakoste ditugu ondoko gomitak, aurkeztuko zaituzteko denak, baina hasiko gira zurekin Jean-Louis Erniordoki laka, zuk zentrala baduzu etxean. Noiztik, zenbat ekoizten duzu eta nola hartzen duzu hemen entzun duzuna?
Nik ez dut zentrala hain handia, dila 50 urte egin hori, urtean gutxi gara bera 500 edo 600.000 kilowata horreneko, ekoizten ditu. Haren handitasuna da 150 kilowata. Gehiago egin ezake ere, baina ez nuen baimenik ukan gehiago egiteko. Egan nahi bita, baliteke manera 150 ereko zera hartzeko orduan, ekoizpena handiago liteke. Baina, Zabiek abionek aipatu duen bezala, maluroski eieren jabek ez dugu nahi duguna egiten errekarekin, nahiz ez dugun ura saltzen, uraren indaga, ur jauziaren eta ur emariari esker, biak juntatuz, ekoizten den, bilakatzen den indaga hori da saltzen. Eta nik ikusi dugu ere bankako zentrala hundi hori, hori EDF-arena, hori bakarra da, ez dut uste beste olakorik egiten alden hemen, hori 5 kilometretan ura desbideratzen du, ibaiaren parte bat, biztan da, eta geroan egiten. Gero aldiz, biziki interesgarria da, bitu ikotxeak esplikatu duena, manakien erakaipatiez hautan hori xede hori, eta againteitik ateratzen den ura, againteian baliatzen du ura, jadanik bere presatik hartzen du againtegira, beren geroan, ura arekin againak azita ondoan, ateratzen denarekin egiten aldu berriz argindara. Hori biziki interesgarria da. Beste toki batzutan ere, behar bada, entxeatzen alitaikena. Beste againtei batzutan nahi dut. Gero badira, eiarak utziak direnak bere gisa, edo osoki utziak ez badira ere, ez dire gehiago enpresa bezala itzulikatzen. Eta horiek balio bat emaiten alzaie, berriz, baimena usten bazaie, energiaren egiteko. Baina gaurko testu ingurua alde hortatik maluroski ezkoga da. Geroari buruz izan gintaizke behar bada baiko xago zeren badira beti ministro batzu ateratzen dina Frantzian erreite honetan bai behar da energia berriztagarria gehiago egin energia berdia eta hidroelektrikarekin ere bai. Ura baden tokian behar liteizke eman prestasunak horren egiteko. Eta nik, gauza bat nahi nuke bajatu, berda, zein filitzen dute azken pundua, goetatu dutana da. Hemen mendialdean gira. Eta biziki interesanta etxeman dut, berda, baliolu lantzea, dola berriki hor Lagaineko erriko txeak erran baitu behar zela, nahi zutela, abantail eremu ezala bilakatu izan. Erran nahi bita, jende ustea trabatzeko, behar zaiela utzi horret etortzen diren enpresera, eta kasu untan enpresak dira, ere, enpresera, zergarik ez zerga gutxiago bederen, paratzeko ahala eman, eta nik erran ezake ere, holako tokietan behar diela, baimenak errestu egiteko. Ez dela arrazoinik, behar gabeko istudion eta eginaz gostatzen dienak, eta gero, istudioak eginta onduan, hori jabeak pagatuta onduan, igual baimenik ez du bat ere ukanen. Orduan, hor jendea lotxatzen da. Ez dira engaiatuko. Eta nik lagainek proposatu duena, behar da nik egan ezteke, ez bakarri lagaineren dako, baina behar da mendialde guztiari behar laikela hori edatu, eta behar da Euskal Elkarguan behar litaikela hori gogoetatu, moldu bat izan litaikela, behar da jendetzare atxikitzeko, eta energia egiteko, eta kalitatezko gauzak, janariak, eta denak usitugu, enpresa hor sortzen duenari, eman errestasunak beste tokietan ez dienak. Pentsatzen dut, batik publikotik ari dela gogoetatzen, zenta hor egindako zu galdera, eta jinen gira bere ganat laster. Zuk nori saltzen duzu energia? Hanik bezero bakarra dut, EDF-a. Eta saltzen alzinuke INRI? Behar dugu ulertu lehenik. Bai, egiten da, behar da kontratua hautsi, eta engaiatuak ginen EDF-arekin,
kontratu berritua dugu ez aspaldi, eta baditugu inbertsioak eginak hortarako, eta orduan, behar da ikusi INR-ek, ea emaiten alduan, heltzen alden, oino ez dut uste egiten alduan, behinan edefaren salpreziora. Edefak eskainiz dauzkigun duela zamait urte deneri, berritzeko moduak, inbertsioak egitekotan, eta prezio inbatuna, eta hortan engeiatu ginen berriz. Odean, galde ginen dugu, hain zuzen? Bai, ez da hemen baitugu Iban Lakoz, beraz, lehen dakaria zira. Langilea barkatu. Eta beraz, esplikatzen alda ukzu, eskabat INR zer den, eta INR ia ere zen, eta egia nik ere eskabat biak nahasten ditut. Bai usu nahasten dira biak. Beraz, jakin behar da, energiaren sailean, badirela piskat hiru ahlo nagusi edo hiru ahlo ezberdin, bada lehenik ekoizpena. Beraz, hori dira energia ekoizten duten aktoreak. Beraz, hortan sartuko da INR adibidez. Eta beraz, energia ekoizten da gure kasuan energia fotovoltaikoarekin bakarrik orain arte. Baina posible da ere zentrala hidroelektrikoekin, zentrala nuklearak eta beste. Eta beraz, ekoizle horiek energia ekoizten dute eta gero saltzen dute labur bilduz hornitzaileak. Beraz, hori da bigarren saila, dira hornitzaileak, eta hortan sartzen da energia. Energiak erosten du energia berriztagarria eta salduko du berak kontsumitzaile ezberdinek. Beraz, profesionaler, partikularer. Beraz, horiek ez dute energia ekoizten, justu erosten dute ekoizleer, anitz energia, eta gero banatzen dute kontsumitzaile bakoitza. Bezeroek pagatzen dute gero energiari. Energiari, eta energiak pagatzen du ekoizlea. Ekoizleari ados. Eta erantzuteko galderari, beraz hor, energiak luke erosiko ekoizleari, zeren INR gu ekoizleak gira, beraz, Jean-Louis egin jordeki bezala. Eta orain posible du hornitzea, baina erosteko EDF-en tarifetan eta hola, bak dira agrementu gehiago, eta beraz lanean ari da energia agrementu horien lortzeko, baina lan gehigarri bat. Eta helburua litaike lortzea olako tokiko ekoizleak erostea ere bai, eta ere INR-eri erostea direktuki energia. Zentaztuen helburua baita energia garbiaren erostea? Ipatu duzu fotovoltaiko edo hidrozentraletik ateratzen den energia horrek interesatzen zaituzte? Bai, hori da. Helburua da INR-ek garatzea proiektuak energia berriztagarriak ekoizteko, beraz, orain arte energia fotovoltaiko proiektuak eginak izan dira, baina helburua da, piskat dibertsifikatzea, beraz, hidroelektrikan ere, beraz, ari gira ikastean ahlo hortan ere, eta gero, litaike energiaren zirkuitu labur bat sortzea energiarekin, beraz, INR-ek ekoiztuz, energiari saldu, eta energiak tokiko kontsumitzaileak. Behar nahi du ere, tokiko hainitz kontsumitzaile behar dituzuela. Beraz, zertan zirezte, ez du hain aspaldi abiatuak zireztela? Bai, beraz, energia hasi da 2018an eta zinez aktibitatea salmenta 2019ko ustailan. Eta orain, badira guti gora bera 2000 kontratu jadanik pasatuak direnak energiarekin. Eta beraz, kooperatiba denez, badira ere 500 bat bazkide, eta jadanik 4 enplegu justu energian, eta 2 enplegu gehiago INR-en. Beraz, badu ere, sortzen dira ere enplegu batzu, ezin direnak deslokalizatu, eta aktivitate berri bat berlokalizatzen du Euskal Herrian edo. Eta behar dugu biziki simple dela, energia hartzea. Nahi baita kontratua adibidez, biziki reski hausten alda, dugun kontratua, eta lotzen algira energiari. Eta berdin gostatzen da. Bai, hori da. Hori 5 minutuz joaiten bagira energiaren websitean, zinez biziki fite egiten da, justu bagira kontoraren zenbaki batzu edola, baina biziki fite atzen maiten direla. Eta EDF-eri konparatuz, prezioak berdintxoak dira. Beraz, zinez interesgarria da. Eta gainera, justu gauzat gehiago da,
Hor, urriaren 10-etik azaroaren 10-era, operazio bat egiten da ikastolekin, beraz, pertsona berri bat sartzen delarik energian, energiak emaiten du 50 euro tokiko ikastolari, zeren eta ikastolak normalki martxan dira anitz ekimen pestekin eta olako ekimenekin, erri urratz bezala, eta beraz energiak nahi du lagundu piskat bere einean ikastola edo sehaska, beraz operazio hori plantan ez dute elgarrekin. Harri batez, suri bat baino gehiago, hori da, ulertu dugu, eta zure komunikazioa ongi egin duzu. Elis Dile, zu etorri zira bizi mugimenduko kide bezala, eta pentsatzen dut, hemen aipatu diren gai hauek zure baitan, eta bizi kolektiboaren baitan ere sortzen duela zerbait. Zer, energia aipatzen delarik, zer errantzinezake? Bai, biztan dena. Eta geroari begira, nik ikusten dut bi horronka handi. Beraz, gure negutegi efektuko gasen tipitzea. Jakinez, klima aldaketa kontropelan pixkat atxikitzea. Eta etorriko diren krisiei, aurre egitea, erresilientzia emendatuz, azkartuz. Eta parean baditugu bi modelo, bi eredu ekonomiko, eta bat hori da kapitalismoak inposatzen diguna, da zinez guk konsumitzaileak gira, eta ez herritarrak, eta behar dugu konsumitu, eta behar dugu etekina sortu, eta bada beste eredu bat, guk bizin eta hemen agerian eman nahi duguna, da eredu bat lurra errespetatzen duena eta jendartea errespetatzen duena. Zenta beste ereduan, adibidez, argia botoia zapatzen dugu eta argia dugu, eta elektrizitatea nundik heldunen ez dakigu. Eta Frantzia mailan badakigu elektrizitatea zentrala nuklearetatik etortzen dela, eta beraz guk kontsumitzen dugun energiak ondorio biziki latzak dituela, beraz ondakin nuklearrak, arriskua urbil bizi direnentzat, eta urrun bizi direnentzat ere, eta ere sekretua, badekigu zentral nuklearen inguruan sekretua txiki behar dela, beraz bada demokrazi eskasa ere, eta parean badugu beste eredu bat, hemen garatzen duguna, nun herritarrek zinez badute ikusten dute elektrizitatea nondik heldu den. Garbia dela, eta gibelean ez da ondorio txarrik, bai sozial mailan, bai ekologia mailan, eta beraz badugu hori berreskuratzen dugu gure ikusten dugu zer guk egiten duguna zer ondorio diren gibelean. Amaia, uste dut, publikoan dugula batit ez? Zenta galde bat izan baita. Bai, hor da. Mikro bat, Arsenal bali maduzu batit. Batit Euskal Elkargoa, hor, zuzenki, Jean-Louis Arrinordokik galdera bat egin du. Dakigu ez dituzula kasketa guztiak ukaiten ahal, baina ala ere, Euskal Elkargoak zer eratzen alduzu? Lantzeko interesgarria da, biztan dena, Ibarrautan eta mendi partian dien inpresentzat kargak harintzia. Bazien olako desmartxak izanak, denboraz Frantzia mailan, hiri ondioetan eta nolaz inpresa batzuek xoko gune zail batzuetan zienak kurai emateko lekuetan egoteko, eta gizorta eta biztan dena guen errielkargoan interesgarria liteke hoi zilatzia eta lantzia. Badu ahunt kanorean etako. Gero bada Euskal Elkargo mailan, hor gogoetan den plan handi bat, klima eta aldaketari buruzko plan bat, ez dakit, bitz erraiten alduzun hortaz ere, ekarriko duguna gero
gogoetarat ondoko egunetan biztan dena hemen Ibarrean gogoetatzeko. Nik segitzeut mertzek bezala jetik, baina Martin Mizotak ere manadu azkeneko autetxietan, urazten buru. Gizta gogoeta denoik nik parte hartzeut, biztan dena energie partetik, INR-en partetik, baina guk autetxi gisa, errikotxe gisa, badu guke iten aldu guen xoko guzietan indar pixkat teilatu batzuek edo eskaintzeko INR-i, iruditzen zait guen lekuan gaila. Oan oaiko kontseilu berriak sarakoz mintzatu nahi, urbilduga bieren aldikoz INR-en gana, eta estudiatuko dute eta eskaineko diote erriko depotak, teilatu pizkorra izain da, eta xuxenki horra. Eta ero personalki energia erraten baituzu aldatu gaut etxean, eta botoina zapatut biamonian eta argia banuen, ez da beldur hondik. Geda jendia beldur dela eta gehiago pagatuko duenez, ez denez moztua izanen elektrika, zomait egunez, eta bar? Eta pagatzeot EDF aipatzen nion prezio berbera. Eta kontentzira? Iduriz beti. Bikain, biba. Ara, beraz ikusten duzu ez gogo eta interesgarriak maiten diren hiru erri hauetan, ordean hala ere Elixe hor baitzira bizi mugimenduaren izenean ere. Lehen partea hor janariaz ere, pentsatzen dut gogo eta horrekin ere, bat egiten duzula. Eta badakit, eta aipatu dugu, bilkuretan eta bizi mugimenduak lan handia emaiten duela ere arlo hortan. Hortaz ere bi zerraiten aldauzkigu? Bai, alor guk ez dugu zuek egiten duzuen lana egiten, baina bai egia da gaia landu dugula, eta beste gai batzuen artean, eta landu dugu proiektu bat eskualerriaren zat, eskualerria burujabe deitzen dena, da ze proiektua proposatzen dugun herriari, eta bai, nun, beraz, elikadura, energia, garraioak, gauza hainitz... Mugikortasuna, eta hizkuntza, kultura ere. Ze modelo, ze eredu proposatu nahi diogu eskualerriari. Baina, jakinez, eskualerria pixkat laboratorio gisa ikusten dugula. Ez dugu bakarrik pentsatzen eskualeriaz, baizik eta guk proposatzen dugu egokia den gure herriari, baina pentsatuz beste lurralde batzuek hartuko dituztela ideia batzuk, berreskuratuko dute, bere ganatuko dutela, eta haien proiektua eraikiko dutela. Beran bat egin duzu ere errikoetxeekin? Eta, beraz, hori lotua da. Beraz, errikoetxeeko autetxean karietara. Egin dugu, beraz, Ipar Eskualerriaren metamorfosia ekologikoaren aldeko ituna. Beraz, proposatu diegu zerrena guziei ituna sinatzeko, eta bibazuek, zenta hemen Ibarran denek sinatu dute. Bikain, onda horretaraztea, txalotzea ere. Bai. Eta, zenta, en fait, tokiko autetxiek gauza hainiz egiten aldituzte. Lurralde mainan gauza hainiz egiten aldira. Ikerketa batzuek erraten dute, euneko irogoi neurrien lurralde mailan hartzen aldirela. Badira neurri batzuk nazioarteko mailan hartzen aldirela, baina gehienak lurraldeko mailan hartzen aldira. Beraz, autetxiek badute ardura handia, eta guk herritarrek ere, eta beraz, en fait, orain ituna sinatua da, beraz, orain bizik segituko du hori, eta lagunduko ere, adibidez antolatzen dugu autetxien zat formakuntza ziklo bat,
badakigu ez dela erresa, eta beraz, tresnak emanen dizkiegu edo saiatuko gauzak aintzinean eramaitea. Eta gero, herritar gisa ere guk badugu gure lana, denak deitzen dugu, herrian zer gertatzen dena ikustea, begiratzea, eta baldin bada zerbait zinez larri ekologia mailan edo sozial mailan, abisatzea eta hola borroka emanen dugu denak elgarrekin. Adibidez, behar bada, entzun duzue, bada Doni Banelo izunen proiektu bat, uin artifizial baten erakitzeko, eta hori biziki kaltegarria da maila guztietan, eta beraz, elgarrekin gian lortuko dugu hori, desagertatzen. Milesker, Lixe, orduan, Jean-Louisren galderari erantzun erdibatukan dugu, eta ikusiko dugu horrek ondorioak emanen dituenez, INR energia hobeki ulertu dugu. Pentsatzen dut hemen hiru herrietan lana hasia duzuela eta orain zure aurpegia ezagutuko dute ere. Hemen kontaktutan sartu gira deia hemengo ekipekin, beraz deia bildu gira gure peleko errikotxarekin. Eta hor, helduden asteetan deia planifikatugu Ibarreko hiru herrikin biltzea. Zeren hemen badazinez Ibarraren lurraldea edo lan, beraz ikustea zer egiten alden energia berriztagarrietan Ibarraren mailan. Zeren hemen badira baliabide anitz, ezan dugu hidroelektrizitatea, zeren badira patiarrak eta urranitz. Baina bada ere oian anitz badira, beraz behar bai gurra mailan gauzak egiten aldira, gehinat urbil ikusten aldira gauza batzu interesgarriak sugarai kooperatibarekin ergaraieko Ibarrean. Beraz, badira gauza anitz segure ikertzeko, eta beraz, gogo eta hasi dugu hemengo erriekin bai. Eta Jean-Louis aipatu du doi goiztean eierak eta egia da gure gogoetetan ere aipatiak izan direla. Interesgarri litaikela eieren jakitea nun badiren oraindik. Entzun dugu ere badela bat urepelen ibiltzen ez dena, ikusiko, hementik bi urtetarat. Odon, itzultzen gira, publikoari buruz, ohar bat, galdera bat, balin bat duzu interesatzen zauku, eta gero emanen dugu hitza Xabierri entzun duen guztiari buruz. Baina nagian, ez dakit ohar bat edo galdera bat, baduzuen maite dugu beti, publikoak edo zuen hizkuntzetan egiten alduzue. Norbaitek nahi du zerbait jakin? Didier, Antique. Un petit mot, Altin. On va te donner le micro parce que tu as beaucoup participé dans toutes les réflexions de la vallée, parce que tu es le plus loin là-bas. Et voilà. Et cette question particulièrement... galdera hori, benetan, gogoko duzu urarena, beraz mikroan ongi eta xutitzen albalima zira, ongi ikus zaitzagun. Beraz, bai, gauan ni batez ere errekari buruz itzuli nintzen, gero beste gai batzuk aipatu ditugu, baina errandena janariari buruz eta oso interesgarria da, beti gauza bererat itzultzen gira, eta Andereak erandu, gero behar da botere bat, behar dira erabakiak, behar da borontate bat, eta hori nork dauka, gu herritarrak baizik ez gira, guk pertsona batzuen dako bozkatu dugu, eiek dute gero lekuko hartu behar hortako behar da borontate bat. Eta ez a prioririk, jendei buruz, herritarri buruz, herritarrak ideiako kanbaititu, eta lantzatzen baititu bere ideiak, beste a prioririk gabe. Katixa, menturaz izbat, bankako autetxi berria zira ere, eta bai, hor da Michel ere ikusten dugu publikoan, baina maite dugu ere, maztek hartzen dutelarik hitza, Katixa, zerbait eranen duzun, eta gero Amaiak galdeginen du beste norbaiti, Amaiak hautatuko du, ondokoa. Nire gogoeta da eskolek erranduena hastian, biziki importanta dela transmititzea ere aurrerik kezka horiek, eta eskolen bidez, baina nire etxean, hezkuntzain bidez, eta gogoetaraztea aurrak, izpiri kritikoa sortzea
beren ingurumenari buruz, eta jakitatea eta berreskuratzen entzeatzea, horiek baitira etorkizuna eta haiendako egin behar dugula eta lan guzti hori. Amaia, zuk nori galdegiten duzu. Jardokitze bat edo lekukotasun bat gaualdiaz? Berdin, zagin, Mikel, zu erakasle izana ere, berdina? Zerbait behar, nik enakien bate mitu goikotxeak emanazila turbina tipi hori. Kursianetin, irakortianetin, baina horrek hainitzi ate irikitzen dituen eduriko, zenta hori hauzi hainitz bada hemen, arrenteiak badira urepelen bida berein, eta alduden, eta bankan ere beste batzu, eta femai gorin, eta eduritzen zaut, goti bada goti, baina bakotxak zehaite inez, iziari interesanta dela, eta hori ikasi dut, hainiz gauza ikasi dut, atze hori eta zere, loriatian iz, nire hoai hasi behiniz pixkat, eta loriatian iz ze lan egiten duten atze zeinek, eta hori marka honak gure balea indako. Pantxo, hasi zira batzea egiten? Ez, doi, iznio bat ala ere ipatu denaz, eta hainiz parte hartu duzuzuk ere gogo eta hautan, ordean. Eta gero kasu, maikari igorriko dut, beharko du urbildu biskat maikak. Are, Pantxo, bihitz. Zer hauzu, biziki lan interesanta izan da. Erranduzu hau erranduzu bezala, beti errandut. Guai hartu nintzen biziki interesatzen bat zer. Eta guai lan hori ere manezkioz, egia da, eskuinta ezker nahi lalaik. Beste begi batez behatzen dutala etxe bazterrer, eta uste dut errandugu nostioan hura aberastasun batela zoko untan, bahatziak ere, neok uste di maino toki gehiago, badauka, ono gure ibarrian bahatziak, naiz eta jendea errana izan demezala erreparua xur den etxetan, ez delamentuaz bahatzia lehemezen bat egiten, bada ono bahatze zoko untan, eta gero hura eburuzko lan hori biziki interesanta da hori, Eta horretara ziko dugu, hasi zireztela gogoetan, baina segituko duela, zenta hainitz gai. Dira zer nahi gai hasi ditugunak eta denbora eskasez ere, baina nala, gero lana ez da gaur galditzen, da barko dugu segitu ere horien denen lantzen. Justo biko lendakari baititugu, Aibaren biko lendakariak, ordoan, Catherine, juste un petit mot, et après on donnera la parole à Maïka, et après à Chabier. Catherine, non d'abord Catherine, deux coprésidentes, on donne la parole à toutes les deux. Voilà, bakotxari itza. Bonsoir à tous. Gauan denei. Lan hori, hasi dugu COVID-aren ondotik, etxeratzea gindualero ondotik, gugu eta hori hasi genuen erabaki hori, gaiaren erabaki hartu genuen abenduan, eta resilientzia hitzari buruz, neorketzen ezagutzen izuri, baina eta behar preminutorioa zen, espero dut ez ez, alare jan behar dut lan hainitz bat dugulu, 15 egun guziz biltzen gara, haintzinatzeko, gai horien inguruan, eta horiek oso interesgarriak baitira, iturriei buruz, eta iturrien geroa, errikoetxek hartu ahal izan ez daten gure gogoetaren fruitua, eta hemendik ogoi urte, ogoi tamar urte gutxiago izanen dela, eta behar beste aterabide batzuk aurkitu beharko dira. Menturaz, esperantza dut ezetz, baina posible da, esperantza dut ono kanen dugula ura, eta gero janaria, egia da, baratzeak, hori, gauza hori behar ez dugu aski ongi pasarazi hori, baratzeak denek egin dugu, barazki egin za, tipe ginenak, nik ene aitatxiren oroitzapena badut, eta behar hori utxe egin dugu, behar ez dugu aski kasu eman, transmisioari, ez dugu aski kasu eman, nola egin gaztei irakatsi nola egiten den baratze bat, nola hartatzen den, gero lan zaila da, egunero joan behar da baratzera, nik badakit ez dutela hastirik, zuri honez badut otio bat, ene tomateak ureztatzera heldu dena, eta gorrontak entzera, eta beraz, hitza pasatuko diot Maikari. Venez au milieu, Maïka.
Itxantzira hemen. Ara, Maika, kolendakaria ere, aibatik. Ez dakitza egean, dena biziki interesgarria dela, eta nik txikitzen dutana da, bakotsa gure inean ere gure usaiak aldatuz direla gauzak aldatzen ondajean. Energiari buruz, ia bizikia isa dela energiara pastea, eta EDF-erekin gauza berbera da. Eta gero alimentazioarekin ere, bakotsak bera gure batzea inez, baina ere ikusten da batze zain baten dako badela alikia. Eta Aibak segituko duela gogoetan. Hori segur. Hori segur, orduan gogoeta hunen borobiltzeko, ez da lan ahesa bat ere. Ez dakit, Xabier, nahi duzu hortik egin, edo nahiago duzu publikoaren aintzinean izan. Hortik beretik egiten duzu. Beraz, gerenek ezagutzen duzu Xabier hitzaina, bat du hemen alduden ero ere, Bordelen ikerlari, soziologo, eta pentsatzen dut gai hauetaz badula zer egan. Beraz, zuri hitza pixkat borobiltzeko, ez da erresa, badakit. Minesker gomitaintzat. Ni ez niz laboraria, ez niz batze zaina, hidroelektrizitatean ez dut fitxik zautzen, ura edateut. Baleare ez dut untsa ez zautzen. Azkenean, uste dut, obeikio ez zautzeutala lehengo aldude, entzunik eta etxekoen historioekin ta. Agitzen nu, manien entzuna jale, ikustia ze pasten den hemen. Argi-garria da. Beraz, biziki orokorgiago mintzatuko niz, eta inen ditut, bizpairu ohar, eta aintzineko bilkuren ondorioak irakurrita ere, bantxikak igorrik, eta gaurko entzun eta. Lehen oharra, denek dakiziena, hemen badela mugimendu hori, gaineko hiru herri horien biziazteko, eta ez nola nahika biziarazteko. Guk helduen hastean, ene ikerketa zentroan Bordelen, ginazten du ikerlari gazte bat, Benoit Kokar deitzen dena. Eta bere teseekin indu liburu bat, eta deitzen da, Ce qui reste, faire sa vie dans les campagnes en déclin. Eta liburu hortan aztertzen du Frantzia ekialdeko eskualde bat, kampainan, nun herrian gelditzen direnak diren joaiten ahal ez zirenak. Eta herrian egoitea hutseitia da, kasu hortan. Eskualde hartan zerbitzu publikoak mendratzen dira, lantegiak zerratzen, ostatuak zerratzen, hots. Frantses edabidetan txoko horiek aibatzen dira gehienetan, edo eskuin muturrari lotuak, edo palto horiek, edo mugimendu horiek. Bere liburuan erakusten du jale, toki horietan ere, badela, oraindik kontzientzia kolektibo zerbait, baina biziki hauskorra dela. Ene emaztearen herrian, Dordoina iparaldean da, ez da Dordoinako parte turistikoan, arrunt kasu hortan da. Izan da industria zerbait, baina peko errekara joan da, bat salbu, zerbitzu publikoak ere ahul, intuzte intxegu batzu tokiko ekoizpenarekin eganezake lurraldearen irudi baten txaltzeko, han tokiko kanita iningorian, pasione, baina xertuak ez du baitezpada hartu. Eta ene emazteain belaunaldiaintzat ere, argita garbi, hiri tipi hortan gelditzen zirenak ezin bertzean ziren gelditu. Hemen arrunt alainan berze puntan zizte, aldre bez. Eta azpimarrez nezake ere, oraindik ezpeita biziki aipatu, bertzeak bertze diferentzia handia dela ere kultura eta hizkuntza hemen. Eta kultura eta hizkuntza, kultura sentsu antropologikoan. Kultura da gure jateko manera, bestitzeko manera, kantu zartzeko manera. Eta horrek emaiten du, sortzen du atxikimendua, horrek sortzen du hemen egoiteko emeia, eta hortaik helduzizte ekonomiara eta alternatiba ekonomien xikatzerat. Eta zin bilkuren emaitzak irakurtzeekin, kusten din konfinamenduak ere, nola erabiliduzien ez baitezpada egoera berri bat bezala, baizik eta jaanik hor ziren azpiko tendentzia azkar batzuen plazaratzeko memento bat bezala. Piskat gure bizimoldeari buruzko funtsezko gogoeta baten ere maiteko parada bezala. Erraiteut gure, zenta azkenean
Gustot gero eta gutio bali dela hiri kanpaina zatiketa hori zen, eta initz bat eta bertzeina, artean ibiltzen direla. Baina egia da ere, konfinamenduak bortizki hogeitarazi duela lugalde, espazio konkretu batzuetan bizi ginela, eta hor bapatian hor berginen egon. Eta horren, kokapen espazial izoztu hortan, biskat gure urbileko realitatea sortu dugu, ikusi dugu, eta gogo eta sortu. Bigarren oara, etxeko, lema hori buruz. Komprentut, eta horre bilkuren emaitzak irakurtzeekin, izen hori ateaztela pixkat frantses resilienz hitz horren itzulpen gisa. Horren behatut, eluiar iztegia. Eta egia egan gure hizkuntzalariak ez dute buruik hautsi, zentak ez zute erresilentzia. Eskoraz. Eta guk ez ginuen maite. Nara, komprentzat. Hordian, zer da erresiliente edo litaiken lurralde bat, eta behatzen badugu literaturan, zuztot Eliseo Esten errandila, da heldu diren aldaketa eta nahasmendu bortitzak aintzinetik ikusteko kapable dena, gai dena. Eta nahasmendu horien ondorio txarren gutiesteko edo mendratzeko ondena, eta berri xutitzeko gai. Oreka berri bat ibuz joaiteko. Eta usteot hemen, zinez neurri batean, iten nahiziztena gogo eta hortan dela. Etxeko. Mugimendu global batian ziste. Ekonomia berlokalizatu, Tokioko baliabide amankomunak berriz denen honetan erabili, autonomiaren ideia hori eta hori. Etxekok badu eskuaraz, ustuko bertze eran nahi bat ere. Erraiten dugulaik adibidez tratu zerbait etxeko inen dugula, eran nahi dugu ez dugula formalizatu nahi izan gure harremana, hartu eman, rentsentsuan. Elgarri aski fidatzen girelakoz. Ez dugu kontratu beharrik, ez dugu dretxoaren beharrik gure harremanaren segurtatzeko. Baina izaiten aldu bere nabardura edo alderdi ilunagoa ere, etxeko. Pazione da, adibidez, serbitzu bat diru idorrez paatzia sobera deklaratu gabe, boinen du etxeko. Eran nahi du gauzak pixkat, gorreska edo iten aldirela. Konfiantza hor deno, informalitate horrek badu bere indara, bertutea. Elkartasuna sor lezake. Erakundetaik pasatzen ez den elkartasuna. Baina konfentzia hausten bada, gauzak ez dira gehiago etxeko iten ahal. Eta hor dretxoaren beharra bada. Dretxoa pesimista da. Dretxoak pausatzen du, jendia samurtuko dela. Hori pausatzen du. Eta harremanen bi parten babesteko arau batzu behar direla, kanpoko arauak. Eta hemen interesgarria da, zuen etxekoren ulermenean errealistak ziztela. Eta arzeuzie iraganetik elkartasuna, auzolanaren ideia hori, baina frango fite erakundeak eraikitzen dituzie. Erakundeak sentzu soziologikoan, kooperatiba bat, erakunde bat da. Eta baloreak, printzipioak, arau batzu bilakarazten ditu. Printzipioak, arauak bilakatzen ditu. Zirkuito laburak kontratu bat da. Ekoizte eta kontsumitzaileen artean, erakunde bat da. Energiak kooperatibak dira. Eta arauak batuzte. Arauak respetatzen ez dituztenak, arazoak izanen dituzte bertze partzuerekin. Ordean, bat zaimat plantatu nahi duzie, berdin hiru herrien arteko langile bezala hartuz, eta hor ere bada harreman erakundetze bat. Untsa konpreintu duzie eskualeri mailan eraikiden herri elkargoa, balia bat bidea dela, eta horra joan behar dela. Eta ordean, hotz, erteko hemen gertatzen nahi dena, idurizaut biziki interesgarria dela, gainera da politikaren egiteko beste manera bat, hor ikusten dugu ere, hemen autetxeak heldu dira, eta espikatzen dute denen artean guk hori eta hori ingo du, eta gisa bat ez irrisku baten hartzia da ere, eta hor, giri da ere badela, funtsezko aldaketa bat eskoleriko sistema politikoetan, ere, ustez? Eta ordean, bauzi hemen hori, lur uni daukazuen atxikimendu horrek, elkartasun behar horrek, eta hor dretxoaren beharra bada, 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 eta hor dretxo
Baina gaurko behar orduer iardesteko behatuz zoin litaizken erakunde oberenak. Eta hori biziki interesgarria atxemaitaut. Ustez bai, merezi dituzula eskuzartak, ze gogo eta berriz entzun beharko dugu Amaia, Bai. Ondoko bilkura batean, entzun eta pisatu eta ez ginen izan bistetara ino barnatzen ere txeko, biziki maitatu ginuen hori, atera izan zelarik bilkura batean, baina badugu lan, badalan. Zein izanen dira ondoko itzorduak Amaia? Segituko dugu berdin bihasteta ibiltzen beti. Eta, deneri zabaldua dela, zinez, ez da baita ezpada hor giren multsoari bakriketxea. Zinez, bilkura horiek deneri dekiak dira, egitar guzieri. Eta zinez, bizin interesgarria da, zenda bakosak bere gogoetak emaiten ditu. Eta zinez, bilkura biziki dekiak dira. Beraz, hortan segituko dugu, gero zegai zinez landuz, dakit, benturaz gehiago epizeriarekin, eta dena hasi dugun lana maiterekin. Baratze zainen. Hori ere, berdin egibakotxak bere alderditik, eta gero dena aman komunian ezagiz. Energia. Energia ere. Eta hainbat gai. Bai. Plazera handi bat hartu dugu, gogo eta hunen berri emaiten, zuk erranduzun bezala segituko dena. Eskertu behar ditugu Antion Arinordoki itzulpen lanetan ari izan baita, Laurent Azkarren soinua egiten ari izan baita, hemen agertu diren gomita guziak, urrunagotik dinak zirenak, batit labord eta beste, eta eskertu ere kanalduden badira batzu kamionean direnak, eta erran behar dugu ere, hemen kameren gibelean genituela ere etxeko. Denak, eta merezi dituzte funtsan zuen eskuzartak horiek. Goresmenak. Mil esker handi bat. Mil esker zuri ere, egartzen daukuzun laguntzaren zat. Mil esker zuri, Amaia, plazer bat da. Eta ikusiko, hementik bi urtetara, gakoak atxemanen ditugunez, edo joanen giren, elduden urtean, ergarai bizi, ospatzerat denak elgarrekin. Bai. Agur bero bat eta nahi duzuen arte.